Don, kikilikon, saltzapika, tortolika, de buluzon, Aitona Martxelon, Amona Martxelon. Arratsaldeon guztioi, arratsaldeon Euskal Herriko haurtxo guztioi, eta haurtzaroa nolabait gainditu duzuten hoi ere bai. Beno, hemen gaituzue ongi etorriak, beraz gure Don Kikilikon saio honetan. Az gaitezen beraz, ezagutzen alnauzue? Ia, nola esan duzue, ezagutzen alnauzue? Beno, esango dizuet ba nor naizen. Ni naiz Txirri Pailazoa, munduko pailazorik zuriena. Pailazoa naiz bai, baina etzazuela pentsatu tentela naizenik, ez da gutxiago ere. Ni pailazo fina, dotorea naiz. Zoritxarrez baditut hain fin eta dotore ez diren bi lagunak. Mirri eta Txiribiton. Ezagutzen aldituzue? Bai! Nola? Bai! Baiet? Mirri eta Txiribiton ezagutzen dituzue eta ni ez? Ez! Tira, Mirri eta Txiribiton. Ara, Mirri da gorputz txikiena duen eta zaratatsuaz den munduko gizona. Bestea berriz Txiribiton, ai Txiribiton, honi bai haragi pusketa, lodikote eta eundia. Baina, beti bezala berandu, esan diet, gaur Don Kikilikon gure saioaren lehenengo saioa denez, zatozte puntuan, ba ez dira etorri. Baina gauza bat egingo dut haurtxoak, ni joango naiz inguru honetatik aurkitzen ditudan ikustera, eta bitartean, hemendik inondik azaltzen badira, hortxe egidazue mesedez. Egingo alduzue? Bai! Seguru? Tira, gero arte! Goazen azkar, Txiribiton! Protxo! Segu! Eta, esan zidatek, begira, horko zulo hortatik, oraindik askozaz haurtxo gehiagok ikusten gaituela. Agurtu haingo alekego horko haurtxoak, ia? Aixu eta, eben ez dago Txirri gure laguna? Ez dago? Ezagutzen alduzuen Txirri gure laguna? Ia, bai ala ez? Hori irabazten duzuela. Ez duzuela ezagutzen. Tontola pikoi. Alproja bata. Badakizue? Beti. Gubion kontra dabil. Inbiria digu.
gu asko zaze, guapoagoak gerako. Nork dizue zuei inbiria? Alproja alenak? Nor da zuek baino itxusiagoa, hau da zue politagoak? Tira, Mirri eta Txiribiton. Gure lehenengo saioa da eta enuke zuekin haserretu nahi. Beraz, honena zera izango da, Mirri. Elkarrizketa eta alkar joka ibili ordez, zergatik ez dugu. Hemen ditugun haurtxoekin eta zuek, telebistaz beste alde zaudetenokin, gure kanta kantatzen. Bai, Txirri, ta Mirri, ta Txiribitonen kantoa! Txirri, Ta Mirri, ta Txiribiton, zagarra manzana, ikatza karbon, mujer Andrea, hombre gizona, Shanti, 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 ni nauzue Txirri, jakintsuta on, besteak Mirri eta Txiribiton. ondo entzuzazue, neure izena, Mirri da munduko guapuena. Shanti, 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 chili, chili, quiero. Shanti, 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 chili, chili, Chimpon, chirrita, mirrita, chiribitón. Hau dugu gure Txiribiton. Shanti, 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 chili, chili, quiero. Shanti, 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 chili, chilibitón. Chimpon, chirrita, mirrita, chiribitón. Sagarra manzana, ikatza karbon. Mujer Andrea, hombre gizon. Aire! Shanti, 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 chili, chili, quiero. Shanti, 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 chili, chilibitón. Beno, hemen gara berriz ere, haurtxoak, eta adieraziko dizuegu gaurtik aurrera eta astero, zer izango den gure Debuluzon saioa. Debuluzon lehiaketa, munduko lehiaketarik garrantzitsuena! Ez dago dudarik. Debuluzonen astero, bi talde, zuek onera guri laguntzera etorretzen zaretenen artean, bi talde hartuko ditugu bertan parte. Bi talde! Bata, saltza taldea. Eta bestea, pika taldea. Ikusten duz... Txalo handi bat saltza eta pikaren Ikusten duzuenez, talde bakoitzak 3 partaide ditu. Hiru! Baina 3 baino gehiago izango ditu. 4. Zergatik? Nere 2 lagun hauetatik bat izango dutelako laguntzaile. Beraz, eser zaitezte, eser gaitezen eta hasi dezagun... Ez tegu esan nola indik, Zer? talde bakoitzeko partaideak zeintzu diran. Orain esango dugu, esertzen garenean, miski. Esertzen garenean esango dugu. Saltza taldea. Saltza taldea osatzen dute, Irantzu Epelde, Aitz Arrieta eta Iker Azkuek. Okernago? Irantzu, Iker eta Aitz. Eta pika taldea berriz, Miren Ozio, Aritz Gogenola eta Inigo Llorentek. Okernago? Oiek ez dira txarrak, baina noski ez zainonak.
Tira, mirri ez gaitezen partidarismoekin hasi. Beno, Eta zer Devoluzonek- ikastolatik datoz? Hondarribiako ikastolatik, ez aldugu lehenago esan ba. Estego esan? Ea danako zenki esan, gora Hondarribiako ikastola! Eta gora, Andereño Maikarmen! Tira! Estego Andereño Maikarmen? Joan da. Bueno, Kusten hola badagon, irantzunen enaiakin, beraz, gora, Andereño Maikarmen! esaten izuen bezala, Devoluzonek 3 froga izango ditu astero. 3 froga egin beharko ditu Hiru. salsa taldeak eta baita pika Hiru. taldeak ere. Eta Salsa taldeak hobeago ingo ditu. edo eta pika taldeak hainbat hobe. Txiribitoren laguntzarekin, nola ingo ditugu, Froga bakoitzean irabazten duenari hainbat punto emango dizkiogu. Eta azkenean, punto gehiena lortzen dituena izango dugu eguneroko garaile. Bai? Hori da! Hasiko algera beraz, salsa eta pika? Bai, Presto zaudete, lehenengo froga. lehenengo froga! Lehenengo froga, Lehenengo aho froga. korapilo bat da. Alegia. Salsa taldeak jarriko dio pika taldeari eta honela dio aho korapiloak. Bai. Aizu, hemen bizi alda Patxi, Putxi, Ibargutxi? Bai eta ez eta bai. Hemen 3 patxi putxi ibargutxi bizi baitira. Patxi putxi ibargutxi teilatupekoa. Patxi putxi ibargutxi teilatupekoaren patxi putxi ibargutxi azpikoa. Eta patxi putxi ibargutxi teilatupekoaren patxi putxi ibargutxi azpiko patxi putxi ibargutxi behekoa. Baina, horiek Patxi, Putxi, Ibargutxi asko dira? Horiek ez dira ez patxi putxi ibargutxi asko, ez patxi putxi ibargutxi gutxi. Horiek 3 patxi putxi ibargutxi besterik ez dira. Patxi putxi ibargutxi teilatupekoa. Patxi putxi ibargutxi teilatupekoaren patxi putxi ibargutxi azpikoa. Eta patxi putxi ibargutxi teilatupeko patxi putxi ibargutxi azpikoaren patxi putxi ibargutxi behekoa. Zaila alda? Bai! Oso erresa! Orain hasiko zaizkigu gure lagunak. Beraz, guk denbora esatean hasiko da salsa taldea pikari egingo dio. Beraz, nahi duzutenean, denbora! Hemen bizi alda patxi-putxi ibargutxi? Ez eta bai, hemen 3 patxi-putxi ibargutxi bizi bai dira. Patxi-putxi... Ibargutxi! Ibargutxi, Ibargutxi... Ibargutxi! teilatupekoa. Patxi-putxi teilatupekoaren patxi-putxi Ibargutxi. Ibargutxi... Azpikoa. Nikoaren Patxi-putxi azpikoaren patxi-putxi... Ibargutxi. Ibargutxi... Urgutxi! Behekoa. Behekoa. Tira. Horiek patxi-putxi ibargutxi asko dira. Horiek Ez dira. Ez dira ez patxi-putxi Ibargutxi. ibargutxi asko. Ez patxi-putxi. Ez patxi-putxi... Ez gutxi! Ibargutxi gutxi. Segi! Horiek? Oie! Horiek patxi-putxi teilatupekoak, patxi-putxi teilatupekoaren patxi-putxi Ibargutxi. azpikoa, patxi-putxi azpikoaren patxi-putxi azpikoaren patxi-putxi behekoa. Geldi denbora! Geldi denbora! Egia esan behar da, pika taldekoa izan arren nahiko ondo egin dula, falta zaio Patxi, Putxi, Ibargutxi, alkantarillapekoa, eta horako batzu astu zaizkio, baina ondo xabarra egin digu. Txalo, Txalo! Ariz gizakoak izan dituen zerak. Beno, egin du beraz minutua eta 4 segundo egin ditu. Beraz, 4 segundo. minutua eta 4 segundo, 64 segundo direnez, zuek pika taldea zerate, 2 tanto emango dizkiegu segundo bakoitzeko, 128 tanto izango dira. Beraz, Propinatxo bat emane, bai, txalo handi bat, 128. Txalo, handi Trampa egin gabe! Zuten du, trampa egin gabe! Ez dago trampari. Ez da otra bai. 128 punto. Beno, Alderantziz. orain handerantziz. Orain, pika taldeak jarriko dio galdera salsa taldeari. Presto zaudete? Hemen bizia... Txon. Presto zaudete danok?
Bai. Denbora! Hemen bizi alda patxiputxi bar gutxi? Bai eta ez, ez eta bai. Hemen 3 patxiputxi ibar gutxi bizi bait dira. Bat patxiputxi ibar gutxi telatupekoa, beste patxiputxi ibar gutxi telatupekoaren azpikoa, patxiputxi ibar gutxi telatupeko patxiputxi ibar gutxi azpikoaren behekoa. Horiek ez dira 3 patxiputxi bar gutxi? Ez dira, patxiputxi, asko dira, esan behar duzu. Segi! Horiek ez dira asko, ez da gutxi. Horiek 3 patxiputxi ibar gutxi dira. Besterik ez dira. Besterik ez dira. Patxiputxi. Ibar gutxi telatupekoa. Patxiputxi ibar gutxi telatupekoaren patxiputxi telatupekoaren azpikoa eta patxiputxi ibar gutxi telatupekoaren patxiputxi ibar gutxi azpikoaren patxiputxi Ibar gutxirekoaren azpikoaren taldea. Oso ondo! Gora jala taldea! Oso ondo jantzun politia! Oso ondo egin dira! Gora! Oso ondo! Ai! Eskagarri! Oso ondo! Saltza taldeak egin ditu Oso ondo egin du, baiet! minutua eta hogei segundo. Beraz, izan dira 100 minutu justu. Jartzen bat izkiegu 2 segundo, izango dira 200 puntu justu. Konforme? Bai. 200 izan dugu, Mirri. Segundo bakoitzeko, 2 puntu. Oso ondo! Tira! Bigarren froga! Zeinek dio ezetz? Baina txiribitane da egizan hori. Zoazte, ni konponduko dut hori, zoazte bigarren aprobaren trasteen bila. Ea, 128 puntu jarriko ditugu batzuk gehiago eta ez da ezer gertatzen. Ta ederki. Orain bigarren aproba egingo dugu aurtsuak. Horretarako, zutitu zaitezte lasai, eta esango dizuegu... Sagarra! Hau egituzu ez, Atozte, ingura zaitezte. Hondarribiako sagarrak dira hauek. Bakoitzak aukera beza bere sagarra. Eta guk esandakoan hasiko zarete sagarra jaten. Baina noski, eskuak atzean dituzutela. Soil pixka bat bere tamainan jarri berbaitia. Norberen tamainan jarri. Ikere lagundu, Mirri. Ni ez dut laguntzen. A ver, hau, hori tamainan dago. Pon. Hola, xe, ondo da? Xe, eta hau, zer luzea den neska hau. Horrein nesne asko hartzen dutelako. Eta ondarribiak ondo, elikatzen dituzela. Pixigua, jate dute? Zorago. Ondarribin? Eta txuleta genetatu dutenez. Oitzen da? Hei! Ea, danok presto, ez da? Ea ba! Eskuak atzian, Zuek animo emane baiezan! Haide! Gor! Musika! Hasi ba! Dion bida lehen da bizi, Ui, mutiko batek bidaia egin du. Bira osa eman zaio.
musikakoa eta hi, salsakoa. Empate, bia! Empate, bientzat, zenbat punto bakoitzak? Berreun punto! Berreun punto bakoitzaren zat, tira ba. Berreun punto bakoitzaren zat. Ondo da? Holaxe. Beno. Eta hirugarren froga. Lasai egon. Hirugarren froga. Hirugarren frogan, entzun ondo, hirugarren frogan, personai ezkutu bat norden asmatu beharko duzue pika eta salsa taldeak. Personai ezkutuari norberak 5 galdera, tira, mirri, talde bakoitzak, entzun ondo, talde bakoitzak 5 galdera egingo dizkio personai ezkutuari. Asmatu beharko duzue personai ezkutuari norden, baina entzun. Personai honek bai eta ez bakarrik erantzun ahal izango du. Bai eta ez bakarrik. Eta zuek galdetu beharko duzue, nahi duzutena, baina bai eta izan beharko du bere erantzuna. Eta, noski, 5 galdera egin ondoren, paper batetan jarri beharko duzue bere izen eta abizena, entzun zuen ustez, eta gero jakingo duzue, jakingo dugun nork asmatu du. Beraz, has zaitezte galderak egiten salsa taldea. Galdera bat! Kultura arloan lan naiten alduzu? Ez. Pika taldea, Kirol mailan. kirol mailan, Bai. ez dipurda, galdera gehiago egin. Esan galdera gehiago ez dezuela egin behar. Ezin da izena esan. Ez dezuela gehiago egin? Real Sociedadko entrenadorial zera? Ez. Ez. Ez da, Futbolista zera? Ez da. ez dare. Ea, salsa taldeak, Eskondu zaude? bai. Pika taldea, Arri jasotzailea alzara. arri Ez. jasotzailea. Ez da arri jasotzailea. Tira, Segi, guztiz despistaturik daude. zure zabata ze tamainakoa dira, esate baterako. Hain España Zer? 70 kilo aldituzu, pixuan? Gutxi gora bera, bai. Bai, ea, pika taldea. Pika taldea, Atleta alzara. atleta altzera. Pixkat izan den, atenta ez, baina kirona handian bai. Piskat izan da. Zuen azken galdera. Ea. Ez duzu prestaturik ekarri ala? Ez. Tira, ba? Ea, mirri, lagundu pixka bat. Ja. Bizarra alduzu? Bizarra alduzu? Bai. Bai, bizarra du. Azken galdera? Pelotari alzara. Pelotari altzera. Ez. Astu zaigu Egin gauza bat ditu. esaten. Zer? 5 galderetatik Bai. batean talde bakoitzari gezurra esan zezakeela. Eta esan ote du? Hori. Beraz, Talde norberak, bakoitzak talde berak 5 galdera bere egin behar izena. ditu. Baina 5 erantzun horietako batean gezurra esan dezake. Jarri duzue beraz izena? Ni bai. Esan Ez dezake. salatu, mesedez. Ez dugu esan duenik, baina esan dezake batean Ea, gezurra. ekarri zuen erantzunak. Ekarri zuen erantzunak. Argezuen, Ixo, mesedez, ez salatu. eta hemen bakarri dago deitura, eta izena zer. Eta zera da, eta amaren izena, eta kelen izena, eta zenea labak, eta nun izena, eta gauza guzti horiek, ze. Venga, dana jarri. Bueno, lehenengo programa darako, beste Ekarri. dagoen, ez dizu bizitu. Ekarri. Bueno, gezurra dirudi, baina egia da. Bi taldek asmatu dute Real Sociedadeko entrenadore den Alberto Ormaetxea dela gure personaia. Ea, txalo handi bat. Kaixo, Alberto. Bueno, orain ikusiko dugu zenbat tanto irabazi dituen talde bakoitzak, mirrik ezarri dizkio bakoitzari, eta bai, gutxi gora bera esan dezakegu berdintxo gelditu direla, beraz, guazen aste honetatik aurrera izango ditugun sariak banatzera, era mirri eta txiribitan, ekarri meserez sariak, jartzeitez hemen aurrean, zuek ere etorri Alberto ondora,
Eta hemen izango dituzuen sariak banatuko ditugu. Baina Mirri! Jarri etzean. Mirri, baina zer da hau? Hau da enkargatutako saria, eskatutako saria. Nola eskatutako saria? Nik eskatu nizkizun, Mirri, 6 irudi bai, baina 2 izan behar zuten nereak, 2 txiribitorenak eta 2 ireak. Eta min zer ekarri digu? Nik egileari esan nion, ia zein den erone artean ederrena. Eta duarik gabe esan zuen Mirri hoienak. Mirri ez nago batere ados. Entzun ondo. Datorren astetik, ekarriko dituk 6 iruditxo, baina bakoitza, pailazo bakoitzarena beharko du izan. Aurren artean inkesta bat egingo diegu, ikusteko zein den ederrena, eta hori aukeratuko diegu. Ea, nor da ederrena zuen itxuraz? Txiribiton da, Zabalena. Beraz, zer esate egin zan. Ederrena, beno. Beraz, ados gelditzen gara. Datorren astean, 6 izango dira, baina pailazo bakoitzarena. Orain, Albertok banatuko ditu, beraz, 6 iruditxoak gaur parte izan ditugun salsa eta pika taldei, eta, tira, honekin amaituko dugu gaurko debuluzton. Zorionak, Aldu, gotzate. Eta Mirri, Txiribiton, eskerrik asko Alberto, eskerrik asko zue guztio. Eta bagoaz, berehala gaude berriz ere zuekin. Gero arte! Txalo diodori! Arratsaldeon. Ez dakizu zein pozik dagoen zuen guztion aurrean egoteaz. Lastima zuek ondo ezin ikustea. Baina badakizue, neure begien bista ez baita nik nahi nukena bezain bikaina. Baina tira, zuek ondo ikusten hauzuela badakit, eta nahikoa da hori niretzat. Beno, ona zertarako etorri naizen esan beharko dizuet, ba? Ara, larun bat askotan, reuma honek usten dietan guztitan behintzat. Hemen izango nau zuekin minutu batzutan izketan jarduteko. Nire historiotxoa kontatu behar dizuet. Eta ipuinak ere bai. Gure herriko gertaera bitxien berri ere emango dizuet. Ez zaitezte beraz horregatik eskatu. Kontxo, aztu zitzaidan kasik. Nire senarraren notiziak ere izango dituzue. Zer? Nola izena duen? Ez alduzue ba ezagutzen. Aitona Martxelo da neure senarra. Oso gizon ona da. Nik asko maite dut. Baina alfer xamarra da. Oso alfer esango nukenik. Gaur esate baterako. Gubiok ona elkarrekin etortzea zen ilusioa. Eta ez du etorri izan nahi. Siesta egiten gelditu da etxean. Noski, gauetan ez baitu eratzeko presarik izaten. Eta biharamunean entzun behar izaten dituenak. Pentsatuko duzuen olakoak diren. Martxelon, jeiki, berandu data.
Tira, Martxelon, oea egin eta lanean hasi behar duzuta. Ez da kasorik ere. Martxelon, demonio, atzo zergatik etorri zinen hain berandu etxera, alproja hori. Eta azkenerako geikitzen da. Gehienetan goiz osoa marka pasatzen duela. Peinko batetan zer egin nion baldakizue. Ez, kontatuko dizuet ba. Ara, gau batez lagun artean ordu txikitaraino musean jardun ondoren, etorri zen etxera. Logureak jota eta agian egindako zurrutatxoaren eraginez, kaleko jantziak erantzi eta pijama jantzi ordez, lanerako frakazar bat jantzi dizuen. Pentsatuko duzuen bezala, urrengo goizean ezin zuen ez goizalderako begirik ideki. Neure onerako esan nuen ba, gaurko honetan espabilatu behar zaitut ba, Martxelon. Eta bestetan pentsatu gabe, erropak lisatzeko plantxa elektrikoa entxufatu. Eta ondo bero jarri zenean, neure koñata Kasianak lehioko pertsiana zabaltzen zuen une berean, ipurdiera hurbildu nion, sua, karrasikasi nintzen une berean. Martxelon gizajoak, naiz eta inoiz baino logale handiagoa izan, erreusaina nabaritu eta bere atzearagiak guztiz kiskaltzen hasi zirela konturatzean, bera ere sua, karrasikasi zen. Oetik salto egin eta zabalik gelditu berria zen leihotik salto egin zuen iesi. Etxe aurrean dagoen errekatxoan bere ipurtalde gorrituak freskatzera. Ai, eskerrak gure leihoak aletik hurbil dagoela. Bestela, puskatuko zituen salto hartan bere hanka ezur guztiak. Ai, zorionez, oso osorik itzuli zen etxera. Ipurdia oinaz ez eta gerritik behera gorputza blai eginda. Egun puska batzutan, etzen musean jardutera joan. Ezin baizuen inon ere eseri. Ai, orain pasa zaizkio gaitzak eta atxekabeak. Eta berriro jarduten da lagunekin musean. Eta goizaldean, ez da ez goiz jeikitzeko gauza izaten. Ahaztu baizaio nonbait plantxa beroaren gertakaria. Egunen batetan, zuengana ekarriko dut. Berak ere ipuin polita kontatzen baitaki. Tira baurtxoak, egu berri zoriontsu pasa. Eta oroitu datorren astean, ni ere txirrimirrita txiribitonekin batera hemen izango naizela. Agur! Kaixo haurtxoak, hemen nauzue berriz ere. Ta harritu egingo zarete agian, zer ekarriko du txirrik orain gontan bere zakuan, oso erreza da. Badakizue, laizter dugula olentzero. Eta olentzerok gutako askori bintzat, jostailuak eta opariek ekartzen dizkigu. Neri txirriri ere bai. Eta txirrik zer egiten du? Oso gauza erreza. Badakizue olentzero, goiko mendietatik etortzen zaigula gure etxeetaraino. Eta gizajoa nahiko nekatua etortzen dela ere aitatu beharra daukagu. Horregatik, nire etxera iristen denerako, zer egiten dudan? Oso gauza erreza. Prestatzen diot, botellatxo bat ardo, berak edan dezan, eta noski, bere gozea ase dezan ere, bokadillo eder bat.
Ze ondo, ezta? Txoixo bokadilloa zuzen ere, arazo goxua. Olentzero pozik egon dadin. Baina orain esan berdizuedan gauza serioa da benetan. Kezka txiki bat daukat aurtxoak. Orain hemendik joan beharra daukat mandatu bat egitera. Eta nola utziko hain mokau gozua hemen bakarrik? Zuetakon bat etortzen bada edo musikarietako bat etortzen bada eta jaten badu zer jango du gaur Olentzerok? Ideia bat daukat. Zergatik ez diot usten Mirriri? Mirri zaindari gera dadin. Zer itzi duzu ezuek? Bai ala ez? Utziko dion Mirriri? Bai? Eta ez ote dit guztia jango? Ez naiz ba asko fidatzen. Kuntxo, baizpere gauza bat egingo dut. Baizpere tentaziorik etortzen bazaio. Gatz pixkatxo bat botako diot. Pixka bat gehiago. Gatz pixka bat eta jaten haste bazaigu, badakizu, ez? Kuntxo, piperra! Pipermina da gainera! Pixkatxo bat botako diot? Bai? Bai! Ez ote nion gehiagi botako? Tera, pixka bat gehiago. Beno, orain, zuek ez esan Mirriri, Esango diot, zaitzeko eta tira Olentzerorentzat badakizue. Kontxo, hemen dator gure Mirri. Txirri! Kaixo, Mirri! Txirri! Arratsaldeon! Arratsaldeon berriro! Esaten ari nintzaien geure lagunei. Bai, nire lagunak ere badira, Orain laguneko nereak ere badira. Nire lagunak altzarete! Ikusten? Esaten ari nintzaien Mirri, Olentzero aurki dugula, eta Olentzerori nik beti zer egiten diot, bokadillotxo bat eta ardo trabuiska bat prestatzen neure etxera etortzen denerako. Oso ondo egina! Eta hemen dut guztia prestaturik. Baina Mirri, badakit, orain hemendik hanka egin beharra daukat Mirri, eta inor etorri eta oztuko baditere, zera pensatu diat. Zergatik ez didak hau zaintzen ni etortzerako. Bokadilloa zaindu. Bokadilloa eta noski ardoa ere, bai. Zaindu inork jan eta edan ez dezan. Hementxe daukak munduko bokadillo zaintzailerik onena. Baita Hortan sari nobela zeukiat. Baita ilargiko ere. Beno, miski, zainduko didak ondo bai ala ez? Oso ondo maite egingo zioak. Ala espero dut. Baikin naiz berriz ere hemen, Eta aurtsoei ez diet jaten utziko. Noski, ala behar du. Agur Mirri, agur aurtsoa. Agur! Hemen geratzen naiz, zeratan. Eta ez dizuet bokadilloa ukitu ere egiten utziko. Goxeak zaudete! Ez dizuet utziko. Se uste ez zuen. Olentzero dago bokadilloa. Lentzero gaixua. Itxura txarrik ez dauka, Txoixua, Ne gustatzen zait txoixua! Iruñako txoixua gainea! Txoixu euskalduna gainea! Arrapasak! Hoi suertia Olentzero duena, Usaitu egingo dit. Ia, kondizio honetan dagoen. Usaitu egingo dit, besteik ez, Mira, nolako usaia duen.
Ai, maia eta goxe. Nolako ustatia, favorez. Merrio usaitu ingo, usaitu beste. Ai, hau gozamena. Aizue, eta koska txikiek bat egingo banio. Sirbitzen zaizue! Inoren litzake enteratuko, ez da? Egingo diot koska txiki bat. Olentzero oso txitsua data. Ez zaio, importatuko. Itxai, Koska txiki bat egingo diot, Txiki bat. Kasi koska handi bat egingo diot. Behin koska egiten hasi ez geho? Ia. ¡Sáltate, barri! Esto zuela gehiago barri egiten! Eso zuela barri egiten! Barri egiten, Esto zuela berriz barri egiten! Zirtzioa! Araxi ezartu bidan bokailuen. Pipermina gatza, harriak, zementu armatua. Hau izan da txirrik jarritako trampa bat. Badakit ze ingo dedan. Badakizue ze ingo dedan. Egingo dio trampa hori bera? Txiribitoni egingo diot. Janeraziko diot, bokadillo hori. Bako bizon puxada, zarrado hori da, plasta. Deituko aldiogu, denon artean txiribitoni. Bai, ia ba! Txiribitoni! Berri! Kaixo, txiribiton! Begira! Oso kezkatidegok! Bai, olentzero datorrela eta prestatu zioat bokadillo eder jatorra, baina beldurrek neok alproja bat ezotedan etorriko eta bokadilloa jan. Beraz nola alde egin behar dedan, favorez. Eta mesedez, eskatzen diat, bokadilloa zaintzea. Ondo zaintzea. Bat ere jangabe. Hemen uste naute, txiribito. Ez teke probatuko? Gero arte, bera txirriako,
Txiribiton? Bokadillo bakaten? Ezin diteke, dana zegoen piper minez beteta? Beste bokadillo bat izango da noski? Behar du izan, bestela nola ez da hori zerraldo? Gaiziu beste bokadillo bat da. Badakizu ezeingo dean. Honek dana jan nahi du, nik eskatuko dio puskatxo bat bokadillo horrena. Ia, eman nahi badit, lehenko bokadilloa da, eman nahi ez badit, bokadillo berria da. Txiribiton! Eman gualdidak bokadillo hortatik puskatxo txiki bat. Ikusi duzu, bokadillo berria da. Emai da favorezkoska txiki bat. Oin txiki ez, kontxo. Behin txiki baten ez gero, emaidak hau ja. Kontxo lagun zarra gaituk, ez? Gaitu dira gaitu buska. Neretzat! Dena! Hau. Bo. Zikiñosoa! Dario trampa itira que nahi! Eskubiderik ez dago! Hipopótamo! Cocodrilo! Rinoceronte! Ulertu aldezu Txiribiton egirioena? Bai! Eingo aldio txirri trampa hori ere bai! Horrela ikasiko du! Zer deun hemen purga! Hainitxoen pixka! Ea! Ekarri! Oida! Hemen jarriko dugu! Purga botako diogu ardorri! Listo! Bai, zuek ez ezer esan, eta txirri datorrenean ikusiko nolako plisti plasta, Izkutatu egingo naiz! Kaixo, Txiribiton! Kontxo, zer dugu? Ez dakiztu nolako trampa egin diodan mirri. Honez giro jango zuen bokadilloa eta euskalok nora joan zeigun beren. Ai, guztiz, egarritu da torkizu eta trabuska bat hartzera makizu Txiribiton. Bueno, ez duz uste olentzeroa asarratuko zaidanik, trabuska txiki bateratik. Ez dakizu mirri gatza eta piperra eta zer dakizu ere. Hori kontatuko dizut gehiago egarritua bainago. Zer arraio! Purga airetzako! Purga! Oion goiz, bai! Gomun zuloan egon goiz astebete! Alpaja! Oso Mirri! Eta Txiribiton! Ikbetzirekena, txala handi bat, Mirri eta Txiribitorentzako! Txalo hori oso txikia izan da, Handiago da! Mirri eta Txiribiton! Hori ere,
makal xamarriatu da. Handiagoa! Mirri eta Txiribiton txaloaz aparte gauza bat esan behar dizue. Bai! Asarre, egon behar nuke zue biokin, baina tira, Gabon laister dugunez, eta olentzero laister datorkigunez, zergatik ez diogu Txiribitoni hizketan irakasten. Hizketan irakasten? Olentzero guztiz postuko litzake. Bai, Betirani mutua izan dugu eta gaur zergatik ez diogu. Zaila dugu, Bai, baina aurtxoak hemen ditugu gurekin, eta guztien artean erakutsiko diegu hizketan. Nahi alduzue? Bai, beraz da, Txiribiton irakura. Nola izan ditegen? Ea, kantuz egingo dugu, Kantuz egingo dugu. errezago izan dabi. Eseri! Otxo! Horredako lan nekeza batentzako, behar dugu, txamarrak kendu. Lehenengo letra Mirri zera izango da. Bokalak erakutsiko dizkiogu noski. Bokalak. A, E, I, O eta U. Bai. Beraz, lehen da bizi, Txiribiton A erakutsiko du. Nola da? Txiribiton. Nola esan dezue? Ia Txiribitonek esaten duen. Tira, Txiribiton, harritu bazina Ontsa. bezala. Oi! A! Eta A! Musikan? Ez du A esaten, Mirri. Ez du esaten! Ontxo. Agian errezago izango da E. Nik uste, Txiribito. erresago izango dela uste alduzue. Bai, agian bai. Hau da, Txiribiton, Erakutsiko diogu. E izkia, E letra. Bai, E esaten da norbaiti deitzeko. hola, hau jarri hola. Hala, estu bagoenea bezala. Txisturi gabe, letrakin. Kakara bilakin bezala. Ea, guztion artean. Ez esaten. Berriz. Ia, musikaren laguntza zingo diogu. Hitz egizu lehen bailen, lortzen duzun bitarte, guegongo gara hemen. Hitz egizu lehen bailen. Mando zarra ematen du. Agian Mirri, I erakutsi bagenio meagoa denez. Zaila egiten dik. Ara. Hau da I. Irrintzia bezala. Irrintzia. Zai badakizue I esaten? Ea ozenago? Ea Txiribiton? I. Musika laguntzaz berriz ere? Ea? Behar duzu ikasi, ez gaizkita baioki, ta esan olentzen hori. Behar duzu ikasi. Baina ez du ikasten. Honekin ez dago gauza honik, Zuek ze uste duzue, ikasiko dola baina baiz. Mirri, noski, bera ere lodikotea eta borobila Borobila denezkero, agian berak O ere ikasiko ikasi du. dezake. Ara, O oso erreza da. O, harritzen zaren. Nola jartzen da haua, Haua borobila. O. Harritzen zarenen esaten dena. O. Esate baterako, Txiribiton nolako potoloa da. Ea, Txiribiton. Musikaren laguntzarekin, ea ba. Aizazu Txiribiton, laizter dugula Gabon, ta hemen ezin egon. Aizazu Txiribiton. Honela ere ez.
agian azkenekoarekin. Azkeneko letra agian. Urekin agian izan genezake suerte pixko bat gehiago, ezta? Egingo dugu aproba. Guazen saiatzea. Ea, Egingo du. txiribiton. Holaxe noski, behiak egiten duen bezala. Behiak ez, 8ek egiten dute. Baita. Otsoek, baino, otsoek ez daukatea, darri. Ea, saiatu egiten txiribiton. Agian laguntza pixka batekin itxoin. Ez da honela. Ea lagundu jazaiozu zuek. Ozenago. Azkeneko laguntza musikarekin ia ikasten duen. Mirri eta txiribiton ez dugu inoko arrakastarik izan. Baina nik uste bosta jola. Bonak hemen ditugu, olentzero hemen dugu eta bai guk eta bai zuek aurtxok honen azera izango da. Egu berri on batzuk ikarotzea. Noski baiet, Beraz bada! Esan diezaiegun gure aurtxo guztiei egu berri on! Agur aurtxok! Dator beste arte! Agur! Egu berri on!